Azken aste hauetan, Asiako azpiegituren bankuan martxan jartzea garrantzi handia, garrantzi handia deko nazioarteko geopolitika mailan eta baita ere nazioarteko ekonomian. E, gai honek alde batetik garrantzi geopolitiko ikaragarria deko, neurri haunde baten estatu batuen porrot geoestrategiko adierazten duelako, eta bezatik Txina eta bere atzetik herrialde emergente BRICS direlakoen arrakasta adierazten duelako. Asiako azpiegituren banku hau martxan jarri izan 2014an Txinaren ekimenaren ondorioz, Asian bertan eta Asiarentzat interesgarriak diren azpiegiturak sustatzeko eta finantzatzeko asmoarekin. Segituan, estatu batuen aldetik, Washingtonen aldetik, behin martxan jarri izan blokeo segituan, Washingtonen aldetik, indarrean jarri izan blokeo itxia Washingtonen azpian eta Washingtonen eragin esparruan kokatzen diren herrialde guztiak proiektu horretatik kanpo geratzeko asmoz. Blokeo horren helburua argi izan, beldur handia zegoen Washingtonen Asiako Txinaren proiektua hau segituan alternatiba bat bihurtzeaz nazioarteko diru funtsa eta munduko bankuaren aurrean. Ahaztu barik, proiektu bi hauek beti egon direla modu baten edo bestean Washingtonen influentzia esparruaren barne. Albistea, azken hauetako albistea lehertu zen batez ere, oin aste batzuk, Britania handiak, eta denean harridurarako, erabaki zuelako bloke hori apurtu eta Txinaren proiektuan sartzea. Britania handiaren erabaki horren aurrean, Europako beste herrialdeak segituan urrengo egunean, pentsatu zen den, gube bai, Britania handiak apurtzen badau blokeoa, baimena dekogu legitimatuta sentitzen gara, bloke hori bebai guk apurtzeko. Segituan, Frantzia, Alemania, Italia, Suiza hartu zuten erabaki bardina. Horren ostian, Europako beste herrialdeak, Asiakoak, eta azkenian Japon eta Estatu Batuek geratu dira bakarrik proiektu horretan sartu barik. Gai honek duen ondorio edo garrantzi geopolitikoetik aparte, ez dugu ahaztu behar garrantzi ekonomikoa. Batez be, Asiaren garapenerako, Asian dauden desorekak oso handiak direlako askunde mailan, askundearen abiadura alde batetik eta azpiegituretan egiten ari diren inbertsioen artean. Eta desoreka hori gainditzeko oso garrantzia handikoa izan daiteke proiektu hau. Bestaldetik, gure ikuspegitik garrantzi oso handia deko bebai, proiektu honekin lotuta dagoen beste bat, zetaren bide berria izendatu dana. Zetaren bide berria, edo beste modu baten esan da, Europa, Rusia eta Asiaren arteko lotura ekonomikoa eta azpiegituren bidezko lotura. Lotura horren bidez, Txina, Rusia, ekialde hurbila eta Europa lotu nahi dire errepideen bidez, merkantzientzako garraioaren bidez eta zuntz optikaren bidez. Azpiegitura guzti hauek izugarrizko garrantziokiko daben BRICS, realde emergenteen garapenerako, eta baita ere Europaren etorkizun ekonomikorako. Gure ikuspegitik ondorioak bebai nabariak dire. Alde batetik gure enpresek aukera eukiko dabelako inbertsio horietan parte hartzeko, behin Espainian bebai proiektu horretan sartuta,
bestaldetik Europa, Rusia eta Asiaren arteko lotura hori indartzen den neurria gure enpresak bai aukera gehiago ikuko bezalako herrialde emergentikiko lotura sendotzeko, gure produktuak horra saltzeko, baina baita ere alderantziz herrialde emergentekiko aurrikusten ari zen harreman gero eta handiagoa, zentzu negatibo honbe bai indartuko da, hau da eurek aukera gehiago da bez, euren produktuak hemen saltzeko eta gure lehiakide moduan hemen aritzeko. Azkenik, ikuste dut interesgarria da konturatzea zein punturaino gero eta garrantzia handiago hartzen ari denen merkantzien garraioa. Orain arte aipatu dira, behin eta berriz Euskal Herria eta Europaren arteko loturak garrantzia handikoak direla, merkantziak garraiatzeko, baina hemendik aurrera ez da izango Euskal Herria eta Europaren artean, baizik eta Euskal Herria, Europa, Rusia eta oroar Asiaren artekoa. Hori bai, ahaztu barik, konpondu barik dagoen eztabaida, hau da, dakigunez gauza bat dela, merkantzien garraioa, eta beste gauza bat, zeharo ezberdina, abiadura handiko komunikazioak, abiadura handiko trenaren komunikazioak.